Enpresa berri bat sortzeko ideia bat daukat. Baina egia bihurtzeko formakuntza behar dut. Martxan jartzeko finantzaketa beharrezkoa dut. Eta nire enpresa garatu eta sendotzeko leku baten premia dut. Harreman hurbila eta nire beharrei egokitutakoa bilatzen dut. Eta babesten nautela sentitu nahi dut. Vitoria Gasteizko udaleko ekintzailei laguntzeko plan integralak formakuntza pertsonalizatua, aholkularitza, ekintzailentzako bekak eta hiru enpresa zentro eskaintzen dizkizu. Zure ideiak etorkizuna duelako.